Esaera batek dio, tximeleta baten hegoek mugitzen duen aireak, tsunamia eragin dezakeela munduaren beste puntan. Ekintza bakoitzak ondorioak ditu. Erabaki bakoitzak etorkizuna baldintzatzen du. Eta hartu duzuen honek asko baldintzatuko du etorkizuna. Zeuena eta gu guztiona. Esperientzia ahaztezina izango da alor askotan. Kultura berri batean murgilduko zaretelako. Lan eremu berri bat ezagutuko duzuelako. Ahaztuko ez duzuen esperientzia biziko duzuelako. Baina zuen erabakia haratago doa. Munduan zehar gure enbaxadore izango zarete. Euskadiren egiteko era, nazioartean da ezaguna eta errespetatua. Eta zuek izango zarete orain gure ordezkari. Gure enpresen bideratzaile, laguntzaile eta aholkulari. Instituzioen ordezkari eta bitartekari. Zaudeten tokian zaudetela, gure herriaren irudia zuen bitartez ikusiko dute. Gazte langileak, ausartak, eskuzabalak, arduratsuak, gogotsuak, ekintzaileak, konprometituak, saiatuak eta hitzekoak. Beka bat baino askoz gehiago da hau. Joan eta etorriko bidaia da. Zuen eta Euskadiren etorkizunari bidea zabaltzeko atea.